Ondo hasi eta utxune luze baten ostean, bazen itxaropena hil honetarako, eta halaxe gertatu da. April erdirako ez, baina antxoa ez da inbeste atzeratu. Etxetik 3 ordura aurkitu dute, eta ugari, kexurik ez. Hasi ginen berdeltan, gero ondura Demo Franco arraia rapatu gabe eta jendien nerviozten da, eta espero ginen ja astiontan, aurroko astion azaldu zela. Lo pasa que primavera ere pixka berando dator, eta, bueno, konten. Aberiak jota lotuta dagoen bat salbu, hondarririk ontzi guztiak dabiltza lanean, 15. Baina ez dira bakarrak izango. Gaur bataz beste, 300 bat kaxa ustuko ditu ontzi bakoitzak, eta guztira 43 tona inguru antxoa. Bapore batzuek arrantza honute, 8 kaja, beste batzuk 1 kaja, baketze gertatzen den, arraia nastuta animada, hori gertatzen da. Batzuek suertute eta garbillo rapatzute, eta beste batzuek zikina. Toru zikina, zer da, o sartzen duzu barrura, o ez tezu sartzen. Tamainak ere badu garrantzia eta horregatik sailkatzen dira enkantera eraman aurretik. Handienak konserbarako 4 euro ingurutan saldu dira gaur lonjan, eta freskoak berriz 6 eurotik behera, baina gertu. Eguerdirako kalean, erosle hilarak zain, eta hauek ordaindu dutena 10 euro kiloko.